nuen, eta lagun baten bitartez Eris ezagutu nuen. Eta hasiera baten bertsioak egiten genituen. Abesti ezagun eta ezen ezagunen bertsioak egiten genituen, eta saiatzen ginen pizkat gure kutsua ematen abesti horiei. Eta gure arteko kimika oso ona izan zen, gustora geunden, eta esan genuen gure abesti propioak egingo ditugu, ezta. Eta holan askar jaio zen gure lehenengo diska. Eta urte bat gero, gogo gehiago genuzkan, ez? Osea, repertoria gurea izatea nahi genuen, ez? Eta gero bertsio batzuk ere egin, baina nahi genuen abesti propioak izatea, eta gure Hutsunea bigarren diska atera dugu. Eta egia da, eta badirudi azkar egin ditugula gauzak, baina gustora gaude eta oso erraz ateratzen dira gauzak, eta oso erraz ateratzen dira abestiak, holan pizkat laburbilduz, holan jaio zen da, holan egin da hutsa. Bidez ezin askatu algez sustraiez, nahi ez duelako. Horregatik ere, hain askar atera dugu bigarren diska, pizkat gure estilo hori bilatzeko nahian, Hutsunea jaio da, bai, kontzertuak bai eman ditugula, baina, talde guztien moduan, agian udan ez du gai beste joter, neguan bai, ze, ez dakit areto txikietan, gustora, beroakin, agian gustorago entzuten da hutsa, baina bai oso pozik gaude bai emandako kontzertuekin, bai gure lanarekin, bai jendearen erantzunarekin, bai, orokorrean oso gustora gaude taldean. Estaltzeko tapatzen ditu behia, barrua erretzen digulako bere aurpegia. Pizkat jolasten genuen hutsa kafeaz gozatzeko musika lasaia leloarekin, ez? Eta oraingo honetan, Hutsunea, ez? Kontzeptu horrekin jokatu dugu, ez? Bakoitzak ekarri ezala bere mundura eta bere ideietara, baina, Eta, gure helburua berdina da, musika lasaia da, hori, lasaitzeko, gozatzeko, ez gure ustez oso intimoa da, oso simplea aldi berean, eta, gure helburua hori da, lasaitzea, jendeak, hutsa entzutea bere sofan etxanda, eta, lasaitasunez. Kolaborazioak izan ditugu bai letretan eta bai musikan, baina letretan batez ere, izan dugu Nintzen Beita, Alaia Martin, Jon Euria, nire nebaden Ruben Rivero eta Eris berak ere egin ditugu letrak. Eta, bai, gu gustorago gaude musika egiten, hori egia da, igual agian kostatzen zaigu gehiago idaztea. Baina ere, saiakerak egiten ari gara, ez? Erisek eman sartu ditu letra pare bat, nik aurrekoan bezartu nuen bat, eta gure intentzioa da pixkanaka ere mundu hori jorratzea, baina egia da ere badagoela jende oso ona letrak egiten, ez? Oso ondo adierazten dituenak bere sentimenduak, eta gu aprobetxatzen gara pixka bat hortaz, eta gozatzen dugu, gainera, heltzen denean letra polit bat, oso gustora egiten dugu bero musika, ez, horren gainean edo. Normalean ez deten diogu, kontutan izan da zenolako taldea den hutsa, zenolako musika egiten dugu, baina mugarik gabe libre dira, ez, egiteko nahi dutena, adierazteko nahi dutena, noski konfiantza daukagu eta asko gustatzen zaigu beraien lana edo beraien idazteko era, zen ere nebaren kasuan ez da idazlea, baina adibidez Irokan egin ditu pila bat letra, eta pizkate konfiantza horretan, libre dira esateko eta adierazteko nahi duten. Nik uste adierazten dugunarekin, ez, guri musikarekin, ez, agian sentimentu horrekin, ez, hutsa entzuterakoan ze sentitzen duzun horrekin dauka, igual gehiago lotura letrekin baino. Ez dakit ezken niri oso zaila egiten zaite esatea ze estilo egiten dugun, ez? Gure bidea hartzen gaude eta, besteek esartea zenolako estiloa somatzen duten gure musikan, ez? Baina bai, nire ustez hori agian diskantan simpleagoa da, nire ustez hori da gure bidea, sinpletasun hori mantendu, beti ere, gauza berriak egiten saiatzen, baina sinpletasun hori mantendu. Torturatzen gara zuzenekoetan zehoz gehiago eman behar dugula. Hotsa eta gitarraz aparte, horrek ere batzutan betetzen duela, baina publikoari saiatzen gara gauza berriak eskaintzen, ez? Eta pizkat atentzioa bai desbiatzen, ez? Eta Erisek egiten dituenean olako lupak edo zuzenean laguntzen du pizkat kontzertu hori betetzeko. Diskan entzuten duzuna da, baina zuzenekoetan hori pizkat atentzio hori mantentzen saiatzen gara gauza ezberdinekin.
hori saiatzen gara ez beti, dinote, hombre, ez ditugu 100 bertsio, ez, aukeratzeko, baina bai saiatzen gara pixkat hori aldatzen, errepertori aldatzen, bi kontzertura baldin basoaz, bi berdinak ez izatea, ez? Sorpresatxoren bat beti hortik egotea, hori saiatzen gara. Bai, batzutan bai, adibidez frantseseko bertsi hori sas deituriko talde batena da, eta bueno, bai erizi eta bai niri asko gustatzen zaigu talde hori. Baina adibidez fadoren kasuan da, pixkat esperimentatzeko nahi hori, ez? Eta zer alteratzen dira, kantak ateratzen diren moduan, ez? Brainstorming botatzen dugu lokalean ide asko eta paranoia asko, eta paranoia horietatik batzuk balio dute eta erabiltzen ditugu eta beste batzuk. Ez aparkatu beharra, bueno, paranoiak dira. Karo, nire kasuan eta erizen kasuan bebai, pizkat esperimentatzeko aukera hori ematen dizu. Noski ez da gauza bera fado bat adrestea adibidez zuzenekoetan saiatzen gara fadoa apelo egiten, osea, gitarra deskonektatzen da eta egiten dugu mikrorik gabe, batzutan beste batzutan ezin da, ez da entzungo. Orduan bai, esperimentatzeko behar hori eta bai, oso interesgarria da. Bai abeslari moduan nik uste eta bai gitar jole moduan bidez berdinak jorratzea eta nik uste bai horrela gure bidea aurkituko dugula, ez? Bide batzuetatik joan eta aukeratu zein den gurea, non gauden gustorago. Mozorratu zan, zu eramanez, baina ez dut. Durangoako azokarako atera genuen, KMT estudioan, Bilbon, Kike Moraren estudioan grabatu dugu, diseinuak Joseba Barrenetxeak egin digu, argazki batzuk egin zizkigun eta argazki horiekin diskaren diseinua egin digu, eta oso, egia zan, bai konposatzeko orduan eta bai beste guztiak egiteko orduan oso erraz egin dugu gana, oso gustoraz, lagunekin lan egiten dugu, eta hori bebai bada bantai bat, ez? Batzutan ez, baina gehienetan bai, eta oso erraz eta oso askar eta oso gustorekin. Taupakak autoratu genuen, uste dugulako hori delako bidea, edo behintzat bide alternatibako daudela, eta lan egiten baduzu aukerak sortu ditzazkigula, beste sortzaile batzuekin batera, eta oso gustora, gainera oso, ez dakitzelan esan, oso eroso sentitzen gara filosofia hortan, nire kasuan beti mugitu izan naiz musikerrian, orain Taupakan beti filosofia berdinakin da, kriterio berdinekin da, uste dudalako hori dela bidea, eta erratuta banago ikusiko da, baina momentuz nik uste gaur egungo sistema ez duela funtzionatzen, eta beste bide batzuk jorratu behar ditugula, eta hor dago de Taupakan. Gainera gaur egun, imaginazioari eman behar diozu, ez? Nik uste sare sozialak hor daudela, ondo erabilita asko balio dutela, eta gure kasuan, Copyleftaren kasuan, Creative Commonsen kasuan, bide horiek jorratzen ditu autogestioan, egia da, gure kasuan bideoklipak egiten ditugu, baina autogestionatuak gara guztiz erizek montatzen ditu, beraz, eta grabatzen ditu, ez bada eriz lagunak dira, orduan, guretzako bide hori da gure bidea, ez hori da gure musika edatzeko bidea, eta aldugun guztia erabiltzen dugu, eta dauden medio guztiak erabiltzen saiatzen gara. Gaztelu bat, printzesa ala eta urdin, printzelo dita rosa, eren zuge, zahar zugabe. Idei bat esaten duzu, hau agian egingarria da, ezta? Eta orokorrean holan suertatzen dira. Beste sortzaileen ideiek gureak egiten ditu, edo moldatu, baina normalean hori da, ez? Bion artean hitz egin, eta idei batzuk bota, eta gustora baldin bago batekin, hori garatu. Eta egingarria bada, aurrera. Bideoklipa grabatzea ez da komplikatua, nik uste komplikatuena da, eta hori da erizen lana da muntaia egitea, ez? Nik uste hor dagoela lana. Baina diska grabatzea. Estudioan egon behar zara, gure kasuan egia da ez egula oso zaila egiten, baina, klaro, ezberdina da, ez? Grabatu, errepikatu txarto baldin badago, berplanteatu, hemen sartu dezakegun, pizkat, abestiak borobildu, lan ezberdinak dira nik uste, baina guretzat nik uste nekagarria dana da grabatzea, grabaketa bera.
gure kontzertuen berri izateko bai taupaka.ko webunean eta baita gutxa.net webunean ikusi ditzazkezue agendan, eta gonbidatuta zaudete denok.